Opa kaixo, bideo honetan jarraituko dugu zuzenen ekuazioekin, eta kasu honetan gaur bideo honetan ikusiko dugu ekuazio jarraitua, bale? Aurreko bideo batean ikusi genuen ekuazio parametrikoa, eutorrengoa izango litzateke ekuazio jarraitua. Lehenik eta behin goratu behar dugu, zuzen bat definitu behar dugula puntu batekin eta norabide vektore batekin. Beraz, zuzen bat lortzeko beti zuzen horretan dagoen puntu bat eta zuzen hori horrekiko paraleloa den norabide vektorea. Bi elementu horiekin kapasak izango gara definitzeko gure zuzena. Vale. Ekuazio jarraituaren itxura honakoa da. Vale, daukagu iz eta i izango direla ezagunak, vale, iz eta i horrela geratuko ziren, minus p bat, minus p bi, p bat eta p bi izango ziren, zuzen horretan daukagun puntuaren osagaiak, p bat eta p bi, eta azkenik zatitzen dugu zati u bat eta zati u bi. U bat eta u bi izango ziren zuzen horrekiko paraleloa den norabide vektoraren osagaiak. Vale. Orain, lehenik eta binengo duguna, izango da, puntu eta norabide vektore bat jakin batzuekin lortuz lan geratuko zen ekuazionen itxura. Vale, kasu honetan egin behar dugun gauza bakarra, puntua eta norabide vektore jakin, izango da, ordezkatzea horrelako bat lortu arte. Vale, izango da. Isa ken p bat. P bat da gure puntuaren isa osagaia, kasu honetan, bat. Isa ken bat. Zati, u bat da norabide vektorearen lehenengo osagaia, zati minus iru. Berdin. Vale? I ken p bi. P bi izango da gure puntuaren bigarren osagaia, kasu honetan minus bi dena. Beraz, I ken bi. Vale? Eta hau zatitzen dugu, ubirekin. Ubi izango da lau. Vale? Hau da idazteko modua, noski, zelan idatziko dugu, lehenik eta bain. Vale? Negatibo hau, vale? Aukera daukazue negatiboa hemen usteko edo hauei bira moteko. Emango diogu bira gero horri buruz hitz egingo dugulako, bale? Beraz, hau, zati hau geratuko litzateke horrela. Bat minus isa, bale? Negatibo honek goera ematen dugulako eta buelta ematen delako. Bat minus isa, zati iru. Berdin. Minus bider minus eta plus ez da, bat gehi bi zati lau. Bale? Goratu adierazteko zuzen bat normala egiten dela ez dut espazio askori, baina R, bi puntu eta gero ekuazioa. Vale? Goratu, ekuazio batean beti izan behar dugu isa eta i ez ezagunak, zergaitik isa eta i izango dira, zuzen horretan, kasu honetan R zuzenean dagoen edozein punturen osagaiak. Beraz, ni puntu bat lortzeko, bazkenean isa eta i sartu beharko nituzke, eta betetzen baldin bada, horrek esan edu R zuzen horretan dagoela, begiratzen dugun puntua. Vale, orain egingo duguna da alderantzizkoa. Izango dugu horrelako ekuazio jarraitu bat, eta hortik izan behar gara gu kapasa lortzeko bai zuzena horretan dagoen puntu bat, eta baita zuzen horretako norabide vektorea. Gogoratu norabide vektorea izango dela zuzen horrekiko paraleloa den norabide vektorea. Vale? Ikusten dugunez daukagu honako ekuazioa. Vale. Joan behar gara ateratzen hemen agertzen direnak. Lehenik eta behin. Isa gehi bi. Da isa ken p bat. Beraz, p bat, gogoratu, fija zaitezte, beti da negatiboa. Hori da askotan liatzen zaretela. Eta beti jartzen dute pilatzeko positiboa. Zer esan edu horrek, hemen dagoen zenbakia beretan negatibo izan behar duela, negatibo bider negatiboa, hemen egin dugunan aurrekoan negatiboa bider negatiboa, positiboa bihurtzen denez, hemen zerbait positiboa goiko partean zenbakitzailean positiboa agertzen baldin bada, horrek esan nahi du benetan hor dagoen puntuaren osagaia negatiboa dela. Beraz, kasu honetan, p puntua izango zen minus bi, eta gero aldiz hemen negatiboa daukasunez, horrek esan nahi du, bi hori benetan dela p bi. Beraz, hau izango zen gure puntua, minus bi, bi. Eta orain, norabide vektorea. Vale, hemen jarri dut p, azkenean, berdin zait zenbakiaren, aparkatu puntuaren izena p jarri dut, baina ez da hemen dagoen p, beraz ez liatu horrekin, nahi baldin mozu q deitu da nahi duzuen bezala. Vale. Eta bestetik aterako dugu, vale, hau izango da gure S zuzena barruan dauka p puntua, eta baita ere ikusiko dugu zein den S zuzena horrekiko paraleloa den norabide vektorea. Eta dituko diogu horrela. U, azpi S. Vale. Batetik izango dugu. Figatzen baldin bagara, hemen U bat lortzeko izango zen, hemen izendatzailean egongo zen zenbakia, baina zein da izendatzailean jarrita inoiz idazten ez dugun zenbakia. Pentsatu, ni baldin baukat zerbait zati bat, inoiz ez dut idatziko horrela, utziko dagoen bezala, eta listo. Beraz, jakin barruzuna da, benetan hemen zati bat dagoela. Zer nahi du horrek? U bat izango dela bat. Bestetik, ubi, kasu honetan, 0. Horrez duzu programenek ikusten, ez da? Ubi, 0. Baina, fijatu basate gauza batetan. Matematiketan txarto dago adieraztea zerbait zati 0 dela. Vale. Hau benetan ez da ekuazio bat, baizik eta zuzen bat adierazteko ekuazio bat.
Beraz, ez zaitezte larritu, idatzi dezakezu horrela, i minus b zati 0. Benetan matematiketan ez da onartzen, baina denez irudikapen simboliko bat adierazteko zein den bai puntua eta baita norabide vektoreak horrela idatzi dezakezue. Baina matematikako arlos berdinetan zerbait zati 0 egiterakoan hori infinitura doa eta arazoak eta izan ditzazkegu. Vale, orain, gogoratuko ditut, batzuk agertu dira beste batzuk ez, dauden ez hiru problemak, baina adi egon bazareten hiru gauzetara. Lehenik eta behin daukagu, komentatu duguna, positiboarena, horrelakoetan, bale? Ni baldin badaukat isa gehi bi, edo i gehi bat, edo dena delakoa, gogoratu. Gure ekuazio jarraituan benetan negatiboak agertu behar dira. Beraz, positiboak agertzen baldin badira, horrek adierazten du, horratzean dagoen zenbakia ez dela plus bi, baizik eta minus bi, negatiboarekin positiboa bihurtzen duela. Eta kasu honetan hemen egongo zen zenbakia izango zen minus bat. Beraz, kontuz gehiketak agertzen direnean ez jarri zuzenean bi edo bat direlako negatiboak. Bigarren gauza, esan duguna, zerbait zati 0. Matematiketan hori infinitora doa eta problemak ematen digu, baina kasu honetan irudikatzeko modu bat bakarrik denez, jarri dezakegu zati 0 eta ez legoke txarto jarrita. Eta azkeneko gauza bat. Fijatzen baldin bazarete, hasieran jarri dugu isaken bat zati minus iru. Eta nik esan dizuet, azkenean fijatzen baldin bazarete, isaken bat zati minus iru da minus isaken bat zati iru, ez da, negatibo hau jarri dezakedalako, eta gora eramen dezakedalako, minus isaken bat zati iru. Negatiboa bi eragiten direz, bihurtzen da bat minus isa zati iru, ez da, hemen idatzi duguna. Kontuz, ze oso garrantzitsua dala, isa modu positiboan eta zenbakia modu negatiboan. Zer esan nahi dut horrekin? Zuei ematen baldin badizuete, horrelako zuzen baten ekuazioa modu jarraituan, kontuz, ze isa beti izan behar du forma positiboa. Osea, izan behar da positiboa, zer esan nahi du horrekin? Negatiboa baldin badauka esan nahi du bira emon behar diozuela. Eta bira moterakoan zer gertatuko da? B-koari negatibo bat agertuko zaiola. Beraz askotan, norabide vektoren osagaiak negatiboak direnean, liatu balzarete eta emetik kapasak izan bazarete ikusteko, hau benetan, ni nahi duala idatzi horrela, eta horrek behartzen digula hemen minusiru bat jartzera. Bale, hori esan nahi duzuena. Batetik kontuz positiboekin, bestetik zati 0 agertzearekin kontuz, eta azkeno gauza da, zuek nahi duzue isa kenez dakizer agertzea, edo i kenez dakizer. Ez bat kenisa edo, imaginatu hemen daukagula, bi keni. Ken i hori agertzen denean, kontuz, bira maun bar diozuelako, eta bira moterakoan horrek adierazten duena da, hemen bekoari negatiboa jartiko diozula. Aldiz, hemen goian, i gehi bi, edo agertzen baldin bada, bi gehi ez dago inongo problemarik, i positiboan dagoelako. Baina goratu,